planetarioak antolatzen duen STEM Planeta programaren barne, aurten biogalaxi taldea osatzen ari dute IGEM nazioarteko edo estatu batuetako programan parte hartzeko, laborategi batean. Gaur Karmele Gomez dugu gurekin eta xehetasun guztiak emango dizkigu. Arratsaldeon, Karmele. Arratsaldeon. Zer modu zaude? Ongi hementxe, lan, baina konten. Bai, horrela egon bergara, bai. Bai. Konta iguzu, nik ez dakit ulertu den esandakoa, zuk ondo azaldu dena, ez dakit. Bai, batzutan hasten gara IGEM, ez dakigula ez, gero nahi bali moduz itzingo dugu, planetaren badugu STEM Planeta, izeneko programa bat, berri bat, eta horren baitan helburuak dira neska eta mutil gazteak, STEM disiplinetara hurbiltzea. STEM disiplinak dire zientzia, teknologia, ingeniaritza eta matematikak. Ordan STEM Planetaren baitan, baditugu 3 zutabeetan oinarritutako ekitaldiak, badugu ezagutu zutabea, jardun, hau da, jarduteko eta praktikatzeko, eta ben ezagutu eta jardun ondoren, pentsatu nahi dugu, edo helburua da, gazte horiek ongi hauta dezaten euren ikasketa edo euren nahien arabera ezagutu dutena. Ordan, hori erranta, jardun atalean edo praktikatzeko atalean sartzen dugu IGEM ekimen hau, eta IGEM horren baitan sortu nahi duguna edo zertan ari garen orain biogalaxi izeneko talde hori osatzen. Azken finean, IGEM da nazioarteko lehiaketa bat, lehiaketa baino gehiago ere da esperientzia bat eta azkenean jendea eta gazteak elkar ezagutzeko gune importante bat Bostonen MIT, Massachusettseko institutuan, eta beraiek duela urte dexente hasi ziren euren biologia sintetikoarekin lantxoak egiten, proiektuak egiten, eta hola pixkanaka hasiera batean euren artean udako proiektu bat bezala hasi zena, hasi zen edatzen zabaltzen, eta gaur egun nazioarte mailako tonua hartu du, eta hemendik ere posible da han parte hartzea. Oso berritzailea denez eta interesgarria aldi berean, STEM Planetaren baitatik apustu egin dugu hango esperientzia ere bizitzeko, eta horretan lehenbiziko pausuak egiten gabiltza. Orduan taldea osatzen zaudete orain? Hori da, bai. Eta bihar amaitzen da puntatzeko epea, ez? Hori da, ostiralean, 20an, eguerdiko 12an itxiko dugu emaila, bai. Gazteei zuzendutakoa? Bai, hori da, gehien bat 4. DBH eta lehenbiziko 2. batxiller egiten ari direnentzat. Eta gero, udan izango da, baina ez da estatu batuetan izango zati bat baina hemendik egingo da. Hau da, lehenbiziko gauza izanen zen taldea osatzea. Hori, esan bezala, ostiralean bukatzen da, eta datozen egunetan sortuko da talde hori. Behin taldea dugula, nahi dugu talde hori Nafarroako ahalik eta ikastetxe desberdinetako ikasleak osatzea. 8 izanen direnetara, eta nahi dugu ere parekidetasun egotea, hau da, 4 neska eta 4 mutiko izan dadila. Orden, hoiei, azkenean elkar ezagutzen ez duten talde horren baitan, lehenik egingo ditugu planetarioan jarduera batzuk elkar ezagutzeko eta formazioan ere sakontzeko, eta hori egin eta gero pasatuko dira laborategian lan egitera. Proiektua ere beraiek handuko dute, beraiek sortuko dute, eta laborategiak erran beharra da, edo mentorizazio taldea, edo aholkularitza taldea, eta beraien zaintzaile egonen direnak izanen dira Nafarroako Agrobiologia Institutuko jendea. Orduan, uztartu nahi ditugu euren ezagutzak planetarioko esperientziare bai, orduan gure nahi izanen da proiektua etorkizuneko misioetan planetak kolonizatzeko momentua iristen den horretarako, adibidez lurzoruak kutsatuta baldin badaude, diferenteak izango dira,
hoien, bueno, Ezaugarriak. ea hola lan egiten duten, lurzoru horiek azkenean, horietan igual elikagaiak landatzeko, edo ez, auskalo ere zer okurritzen zaien, zeren gazteak sekulako irudimena dute eta ziur naiz proiektu egite eginen dutela, baina momentuz ezin dugu kontatu taldea osatzeko lan horretan gabiltzalako. Jo, polita, ze gainera batzutan hitz egiten da Martera joateko bidaiak hurbil daudela edo... Bai, hurbil daude, ematen du ez direla iristen, baina azkenean ere iritsiko da momentua, eta momentu ere iristeko ere behar ditugu horrelako gauzak landu. Ezin gara joan Martera gala, eta Marten gaude ez, Marten ere erronka izugarriak izanen ditugu, eta horietako bat ere izan daiteke Marteko zoru bat bizigarri bihurtu behar bada nola baitere, edo behintzat ikasleek ezagutu ditzatela laborategiko prozesuak, nola lan egin behar den, zer pentsatu behar den, eta gero ere beti talde lana sustatzea, eta inglesa ere jarduera egita iduritzen zaigu. Eta gero aurkezpena han egin behar delako, ez, Estatu Batuetan? Hori da, asmoa da gazteak uda guztian laborategian egotea, seguraski izanen dire goizeko seioetan barratxaldean piztinara joateko edo dena delakoa hor libre, baina noski gero eurek egindako lana saritzeko modua izanen da ezten planetatik Bostonera talde hori eramatea. Han eurek landu dutena partekatzera eta esan bezala esperientzia bizitzera. Eta gero nor daki, etorkizunean pentsa dezagun gazte horiek gure etorkizuneko ikerlariak izanen direla. Gainera MIT dela instituzio potolo bat zientzia arloan. Bai, sekulako ibilbidea du eta bakarrik ara joatea eta ezagutzea horrekin bakarrik nik uste esperientzia bezala mereziko duela bai. Udan, ze laborategian landuko da? Nafarroako Agrobioteknologia Institutuak utziko dizkigu, bai laborategiak, bai lan egiteko behar diren pertsonak, eta aldi berean ere eurek izango dute taldeko monitore bat, gazteekin une guztian izanen dena bideratzen, zeren gero sortu beharko dute webgune bat, kontatu beharko dizkigute zer nolako arazak izan dituzten proiektua garatzeko, eta badago lana bai. Eta hemendik parte hartzen den lehendabiziko aldia da? Bai, Nafarroatik bai, estatu mailan Valentziako unibertsitateak, baina unibertsitate mailan parte hartzen du, eta aurten uste dut 4 talde izango direla estatutik, baina Nafarroa mailan lehenbiziko aldia. Beraz, guretzat ere lehenbiziko aldia honekin. Eta Nafarroako ikaslei zuzendutakoa? Bai, guk lehenbiziko ekimen honetan, ezten planetaren baitan abiatu duguna, nahi dugu ahalik eta jende gehienera hurbildu. Horrek ez du esan nahi, hurrengo urtean, beste eskualdetako nahi dut, Nafarroatik 2, 3 edo 4 talde ere ateratzen baditugu, hori sekulako alitzateke, baina lehenbiziko esperientzia honetan, planetariotik bideratzen dugun honetan, nahi duguna da ahalik eta jende gehien parte hartzea, ahalik eta zentru gehien, badakigu ere eskatzen dela laborategiak Iruñean kokatu ditugunez, ona etorri behar izatea udan, hori ez da berdin Iruñean bizi den batentzat, edo ez dakite tuteran edo baztainen bizi den batentzat, lehenbiziko esperientzia honetan horrela izanen da, baina horrek ez dukentzen, gogoa izan ez gero, Nafarroako edozen ikastetxetako gazteek parte har dezatela. Bai, azkenean sekulako esperientzia delako. Bai, zentzu horretan ere, eskatu duguna da, izen ematea gauzatzerako orduan, ikasleen, irakasleak edo zentroak izan daitezela hautagaien izen ematea aurkezten dutenak. Zeren inglesa eskatzen dugunez, uste dugu irakasleek badakitela inor bai jonobe, eurek ezagutzen dituztelako euren gazteak, nortzuk diren aproposak erronka honetan parte hartzeko. Orduan, apuntatze hori da ikastetxen bidez? Bai, hori da, informazio guztia estenplaneta.eus webgunean dago, eta beti ere zalantzak suertatzen baldin badira, badago email bat, planetariora deitu alda ere bai, eta hor, erantzun guztiak emateko prest izanen gara. Eta Esten Planeta esan dugu azkenean programa zabal bat dela eta hau
horren barne kokatzen da, baina gauza gehiago egiten dituzue. Bai, hau da azpi ekimen bat bezala, bere garrantzi osoarekin, baina urtean zehar hainbat eta hainbat ekitaldi garatzen ditugu, egongo gara adibidez larun batean Bilboko Zientzia Azokan Elhuyarrekoekin, FLL edo Lego lehiaketa ere antolatzen dugu, Global Game Jam, eta behar bada hurrengo ekitaldiei begira, eranen dizuke datorren asteazkena 25-etik aurrera, aholkularitzak mahai inguru informalak eta erreixak antolatu ditugula erabatkitze prozesuan dauden gazteentzat, hau da, bereziki DBH eta euren familientzat, eramanen ditugu hainbat eta hainbat ikerlari, aditu, unibertsitateko irakasle planetariora, eta euren esperientzia kontatuko digute, eta noski publikoaren galderak erantzuteko prest izanen dira, zeren STEM planetaren helburuetako bat da, STEM bere zer den ezagutaraztea. Batzutan hitza arrotza egiten zaigu, hasi birria gara egia da ere bai, baina horrelako ekitaldiekin ere nahi duguna da zientzia, teknologia plazaratu, gizarteratu eta denen eskura jarri. Hor daude matematika, bai. Zientzia, ingeniari, ordenean esan behar du beste badaude zientzia, teknologia, ingeniaritza eta matematikak. Bai, horien sustatzea bilatzen dugu. Eta planetariotik, STEM planetarekin noiz hasi zineten? 2017 urtean ja lehenbiziko urratsak eman genituen, baina erraneteke ja finkatzen hasita 2018. Orduan berria da guztiz? Bai, berria da eta horregatik ere kontatu behar dugu, esan jendeari horrelako disiplinekin ere zalantzak sortzen baldin zaizkio, webgunea dugu ere horrein bat eta hainbat informazioarekin, eta bestela ditzeko. Edo zalantzarik baldin badute, praktikatu edo jardun aukeretan edo agendako ekitalietan anima dituzela parte hartzen, zede horrela praktikatzen ikusiko dute ea euren etorkizuna hor dagoen edo beste toki batean dagoen. Eta programa guzti hauek antolatzeko ere kolaboratzaileak daude, azkenean ere laborategia adibidez? Bai, azpietal bakoitzeko ditugu kolaboratzaile desberdinak. Oro har ere remarra dugu planetariotik bideratzen dela igual gune bezala, baina Nafarroako Gobernuko laguntza, Hezkuntza Departamentuko laguntza eta garapen industrialaren babesare badugula. Eta gero unean IDAB bezalako instituzioek, Nafarroako Unibertsitate Publikoa, Nafarroako Unibertsitateak ere bai, hor jende pila bat badugu bide lagun, baita ere enpresa munduko pertsonak, azkenean STEM disiplina hauek ez dugatzen du behar ikasita gero onura jasoko dutenak Nafarroako enpresak eta ikertzaile zentroak izanen direla, orden horietako pertsonak ere lagun ditugu eta bidai polit eta berri honetan. Bai, azkenean zientzia bultzatuz Nafarroan ere. Bai. Eta IGEMera bueltatuz, nola sortu zen horretan parte hartzeko ekimena edo? Hor dugu, Juanjo Rubio, bera, osasun bidean ibilitako pertsona bada, biologia sintetikoaren inguruan ere baditu ezagutzak, planetariora horretik ere ekarri zuen hitzaldi bat edo beste, eta berak STEM planeta ere martxan jarri zela ikusi zenean, proposamena luzatu zigun, horren berri ere eman zigun, eta baloratu genuen, pentsatu genuen, gero saiatu ginen lortzen laborategiak edo azpiegiturak hau garatzeko, zortea izan dugu kasu honetan edo aurten IDAB horre hurbil-hurbilean dugulako gurekin kolaboratzen, eta horrela sortu da. Horrek ere, aitzaki ematen dit kontatzeko, norbaitek ere, baldin badu, ideiaren bat, burutik ezakiela batzutan nondik kokatu, beti ere badauka kontatzea, eta saiatzen gara beti ere forma ematen edo hori aurrera ateratzen. Gainera oso ekimen erakargarria, ze azkenean esan dugu oso instituzio garrantzitsua dela Massachusettseko Institutu Teknologikoa, eta orduan esan dugu ere ingelesa beharrezkoa dela, ara joan behar
direlako, baita hemen ere. Hori da, azkenean ez dugu ahaztu behar azken helburua araioa eta denez, eta han proiektu aurkeztu behar dutenez, proiektua ere modu jakin batean aurkeztu behar da, zeren ez dugu atzen du behar, Bostoneko ekitaldia dela, eta hor arau batzu dituzte aurkezterako orduan, adibidez, webgune bat garatu beharko dute, txostenak modu batean eta bestean aurkeztu beharko dira, eta hori guztia azkenean ingelesez egin behar denez, udan lantzerako orduan ahalik eta denbora gehien gazteak ingelesez arituko dira. Baita ere, azken ekitaldi horretan, eurek ahalik eta erosoen sentitzeko. Ez baldin badute inglesa ukitzen uda guztian eta bapatean anorkitzen baldin badute beraien burua eta bapatean inglesez espresatzeko, hobeda ere kontzeptuak ja pixkanaka barneratzea, eurek lantzen ari direna jakin dezaten ere euskaraz, gaztelaniaz kontatzen, baina kasu honetan ere inglesez kontatzen ere jakin beharko dute. Orduan bihartik aurrera Biogalaxi taldea osatuta egongo da. Bai, bihar izten dira eta datozen egunetan kontatuko dugu. Eta azkenik bezala aipatzeko, IGEM-honek datozen aste eta hilabeteetan ere ekarriko ditu nolabaiteko jardunaldi paraleloak. Hau da, gure asmoa da hitzaldiak ere ekartzea, biologia sintetikoarekin zerikusia duenak, planetariora, adituekin, ez IGEM-koentzat bakarri, baizik eta interesa duen edonorentzat, honen berri ere emateko eta zabaltzeko. Primeran, Karmele. Bale, mil esker. Bai, hurrengora arte. Bale, zaindu.